hementxe juli nago Peruko hegoaldean, Titikaka aintziraren ondoan, esan genezake ertzean hain zuzen ere, eta Boliviatik oso gertu. Eta hemengo katedrala ezagutzen emanen izueke. Juliri ditzen diote Ameriketako Erroma, hemen dauden monumentuk eta izugarrizko tenpluak direlata. Eta hoxe da gaurkoan eakutsi nahi nizuekena. Juli dago Peruko mendikatean, altiplanoan, eta hain zuzen ere kasik 4.000 metrotara dago, oso leku altue da. Eta hain zuzen ere hemengo katedrala, San Pedro Martiriari dedikatua dago, eta 16. mendean egina da. Hasieran Dominikoak izan ziren eta gero Jesuitek bukatu zuten, baina betire 16. mendean. Horregatik bertan gero ikusiko ditugu San Ignacio Loyolako eta San Francisco Xavier eta gure santuk. Detaile oso politak daude, estiloa da barrokoa, oso barroko esan genezake betea, kompletoa, eta batez ere ikusten dira estilo espainola, estilo italianoa, eta baita ere kuzkeinoa. Kuadro gehienak arte kuzkeinokoak dira, oso kuadro edarrak, oso irudi bikainak, eta hause dugu katedrala, eta hause da, oaine ikusiko deguna.
alcanza